Auzolana, lagunen eta bizikideen arteko zerbitzuak eta zereginak definitzeko erabiltzen den esamoldea da. Euskal Herriko historian oso uztartua. Hasiera batean, auzokoen artean egindako lanak, batipat, herriko eta basoetako toki komunetan adierazteko erabilio izen. Gaur egun, lankidetzaren sinonimo bezala erabiltzen da. Auzolan egune antolatu zuten Zoion ekainaren 19an. Herritarrak bolondres lana egiteko bildu eta herriko zelaiak eta bazterrak garbitzari ekin zioten. Aiaraldea.comek bertan egona izan zuen, gure eskualdean gutxitan ematen den ekimen honen berri bertatik bertara jasotzeko. Auzolan bat azkenin da, herri arteko multzo bat, herri garbituteko. Azkenin da, beti izin da jente nagusi hasi da egiten, eta gero datozen generazioen itxidotzi lan egiten, da ni etxean adibidez, oin pasa hostien niri, lekuko, hamen nago. Erremintak, betiko, eskutile eta... Eskutile, sarda, guztirik. Mugarri txikienak hori, esaten digutena egiten du, eta egitxan gara... Laguntzen? Laguntzen, urtien dibider egiten da. Oin junean, gero, domu santutan, datozo, enseguida datozo San Martinek, eta herriko jaietako, egiten atzera beste garbitasun bat. Hortu santue, da Elize ingurue, da taberna ingurue, da dana, auzolana, Zoioko herrikoa. Gero, lan guztia akatu eta bero, egiten da... Lan guztiak akatu eta gero, ematen duzku, arbozu bat.